Monet and left foot. Kaixo, Ugaitz Alegria naiz eta gaurkoan Durangoko azokaren baitan kameratoia lehiaketako aurkezle izango naizenez, nirekin batera osteratxo bat emango dugu eta kameratoia barrutikan ezagutu, bai eta beste gunetxo batzuk ere ezagutuko ditugu. Hauen artean Irudienea, nola ez, bertan ospatuko delako kameratoiako galako finala eta eszenatokiko gunea, 8. gunea. Euskaltzaleen topaguneren bulegoetan gaude, kameratoia aurkezten duten edo antolatzen duten beraiek direlako, eta kasu honetan bulego honetan jasotzen dituzten momentu honetan 28 ordutan aurkeztu dituzte lana egin dutenak laburmetraia prestatzen egon dira, grabatzen, editatzen, eta 28 ordu pasatu ostean hementxe daude jasotzen. Batzuk eskuz ekartzen dituzte, eta beste batzuk gailuen edo teknologiaren bitartez. Honetan nola doaz, Beniat? Orain ari gara lanak jasotzen, eta azken orduko estresarekin, formatua dela eta batzuk asmatzen ez dutela eta, baina nahiko lasai. Eta nik uste dut, ni privilegiatu naiz, esan dezaket lan batzuk ikusi ditu dela, eta kalitate politikoak eta ondo. 28 ordutan lan egin da, esan genezak orduan kalitate honeko gauzak badaudela, ezta? Bai. Estresa, emozioa, abiaduran egindako lanek, beti ere azken baten ez dira lanak hain txukun geratzen ere, eta Ez, baina nik uste dute presio horrekin lan egiteak ere apurrate zera gehigarri hori eragiten diola, eta gauza politak ikusiko ditugulakoan nago. Sariak ere potoloak daude, 5 sari daude guztira. Konkretuki 3 sari emango zaizkie, 600 euroko saria 3. sarituari, 900 eurokoa 2. sarituari eta lehenengoko sarituarentzako 1.100 euro. Gero publikoaren saria ere egongo da, eta nola ez, aurten lehendabiziz berrikuntza bezala, topagune saria ere emango zaio, holako erakunde bati edo, 500 euroko diru txartela. Yepa! Ay, ama, hable sasaya. Durangoko azokaren baitan sartzen den beste egunetako bat, 8. gunea, eszenatokia. Berbada, zuetako batzuk gutxiago ezagutuko duzue, baina esan Durangoko San Agustin antzokien aurkitzen dela, da bertan ere egitarau zabala eskaintzen da. Atzo bertan, antzerki maratoia eskaini zen, gaurkoan hemen gaude berriro 8. gune honetan, eta bertan harrapatu ditugu entsaietzen gaur estrenatuko duten txapeldun antzeslana. Antzeslana eta denetik dauka dantza garaikidea, antzerkia eta musika zuzenean. Non proiektu bat izango litzateke Organik konpainia, Kepa Junkera eta Sorginak denak elkarlanean eskainiko duten estrenaldi hau. Elkarlanean eginiko lana da txapeldun, Organik konpainia, Natalia Monjik zuzentzen du, eta antzesle bezala Eneko Balerdi dantzaria dabil. Kepa Junkera egongo da musika zuzenean eskaintzen, eta gero Sorginakeko neskak ere euren perkusioa eta abotsekin jarriko dute. Euskal kirolak eta garaipenak eta gabeziak eta nahi dute azpimarkatu txapeldun izeneko antzeslan edo proiektu honetan. Bagoa 8. gune honetatik, eszenatokiko gunetik, San Agustinetik hain zuzen ere, nora beste gune batetara, 6. gunera, Irudieneara. Hauxe da Irudieneako ikusentzunezkoen txokoa edo plaza, eta bertan lehen aipatzen genuen bezala kameratoia ospatuko da, 10. kameratoia. Baina hobeto barrura pasatzen baldin gara eta aretoa ikusten baldin badugu. Hauxe da, Durangoko Zugasa zinema eta Irudienea bihurtuta momentuz aretoa utxik dago, baina momentu batetik bestera hau beteko da, kameratoiko lehiakide guztiak izango dira, epaimaikideak ere antxeaz atzen izango dira, eta hemen ikusten duzuen bezala, sari potoloak, sarituentzako 5 sari lan aipatu dugun bezala, togin artean, publikoaren sariak, gero bereik bozkatuko dutenak, eta nola ez, epaimaiak erabakiko dituen gainontzeko sariak ere. Pantaila handia, prest daukago, guztia prest, besterik ez, aste baina ez zaigu falta.
section